izan zen sexu harreman bat izan zenuen azkenengo aldia? Harremana beste persona batekin esaten badegu, ba, la urtetik beste persona batekin, baina neure personarekin bebadeko eta harremana sexualanik, eta mantentzen dut ondo neu. Neu oso ondo ulertzen naz, sexualmente. Eta hori noiz izan zen, azken aldia? Hori, bakartasunegaz neugaz, ma oin egun bi. Disfrutatu zenuen? Bai. Aitortze pisu edo ze presentzia dauka zure bizitzan egunerokoan sexuak? Bueno, nik nahiko aktibo nabil baita, azken aldi honetan, batez ere, eta ordunkaro horrekiten du, ba, baita nire egunerokotasunean sexua baita, ba, egunerokotasun barrun sartzen dala, ez? Astean zenbatetan, jakin alba da? Nire kabuz, aia egunero. Uh-huh. Baino, ba, beste pertsonekin, ba, gutxi gora bera, hiru lau aldiz, astean. Uh-huh. Konparauta jendiakin? Konparauta jendiakin, ba... Zagozen nuke asko dala, gutxi dala? Asko, nik uste asko. Argi daukazu. Argi daukatu, ozera, niretzako ere batzutan asko izaten da. Alderaketa ere egin duzu. Bai, pixkat bai. Beste lagunekin komentatzen eta bai. Guentxe bertan, asko. Zure bizitza sexuala nola definituko zenuke? Oso aktiboa? Oso aktiboa... Nahi, bai. Ez nahiko zenuke bezain aktiboa. Ez nahiko nuken bezain aktiboa, ba, bai, jendeak uste duna baino aktiboagoa. Eta... Bai, da oso interesgarria. Eta nire egoean egon da, ba, nahi izan naiz askoren lehen aldi bat. Zer igual, egon da jendeak izan ditu harreman sexualak, baina ez ditu izan aurkian daun mutil batekin. Oanda, venga, guazen probatzea. Ta zer eskaini die, zurekin izan duten lehenengo aldi horrek? Ikasketa bat. Ze ikasi dute? Ba... Ez gehala, ainez behar dinak. Eta ez gaitasuna ditugunok, eba ditugula gaitasun batzuk. Zeintzuk dira zure gaitasunak? Ah, badak, izatea nahi zen ona. Ena izela nekatzen. Ez zara sekula nekatzen.